Proportzionaltasuna. Proportzionaltasunaren arabera, irudi bat handitu edo txikitu egiten badugu, hasierako eta amaierako neurriak proportzionalak izango dira. Hau da, handitu edo txikitu egingo dira irudi guztian berdin. Adibidez, honako Eiffel dorrea hartzen badut eta honen kopia bat egiten badut, handitu egiten badut, handipena gertatuko da bai zabareran, bai altueran. Orduan, antzekotasun arrazoia deitzen den zatiki baten bidez adierazi aldugu hau. Antzekotasun arrazoia zatikia. Zer esaten du honek? Honek dio, adibidez, honi aditzen badiogu, hau honen kopia denez, naiz eta beste tamaina batekin, deituko diogu A', adierazteko berdina dela, baina ezberdintasun batekin. Eta honi altuerari ditzen badiogu B, honi B'. Orduan, teoremaren arabera, antzekotasun arrazoiaren arabera, A zati A' izan behar du B zati B'. Ikusiko dugu orain zenbakiekin hau. Adibidez, honen zabalera zentimetro batekoa bada, eta honen zabalera 2 zentimetrokoa, eta altuera, kasu honetan 5 zentimetro, eta kasu honetan 10, badakit ez direla zehatzak, adibide bat baino ez da, antzekotasun arrazoia izango litzateke. Hasierako irudiaren neurria, zati 2 zentimetro, berdin 5 zati 10. Eta ikusten duzuenez proportzionalak dira. 5 zati 10 eginez ere bat biren lortuko dugulako, edo erdia lortuko dugulako. Orduan, zertarako balio du hau? Adibidez, irudietako baten neurria jakinda, bestearen neurrietako bat falta bazaigu, hori lortu dezakegu. Adibidez, jakingo ez bagenu, zenbat neurtzen duen hau lortu ahalko genuke. Nora? Horrela. Badakigu, 1 zati 2 berdin 5 zati zeo zer dela, aldatu ditugu gauzak lekuz eta jakin aldugu zenbaten falta zaiguna. Adibidez, hau isa isolatu behar dugu, orduan pasatuko dugu beste aldera biderkatuz, 1 bideriza berdin, zati 2 berdin 5. Bia beste aldera pasako dugu, 1 isa berdin 5 bider 2, ez dugu zertan pasatu behar, pasatuko litzateke zatitzen eta ematen duena zatitzen berdin dio, eta isa izango da berdin 10. Eta lehen ikusi dugunez, hori zen neurria, proportzionaltasuna bete egiten delako. Ere balio digu jakiteko zein den bi irudien arteko tamaina ezberdintasuna. Hau da, kasu honetan jarritako zenbaki hauekin ezberdintasuna izango litzateke hau bestea baino 2 aldiz handiagoa dela. Hau da, erdira dagoela, baina ere ikusi dezakegu laurden batera edo beste zenbaki batzuekin, bale?